Burlatako udala etengabe agertu da gure udalerrian eta gure inguruan izan diren eraso matxisten aurka. Abuztuaren 16ko gauean adingabe batek Burlatan jasandako sexuaren arazoren aurrean, gizon bat atxilatu eta espetxeratu zutela jakin ondoren, eta udalak emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko, lan egiteko eta laguntzeko hartutako konpromisuarekin bat etorriz, Burlatako udaleko talde politiko guztiek honako hau adierazi nahi dugu. Adingabe baten sexu indarkeria gogor gaitzesten dugu, eta emakumeari eta haren inguruari gure erabateko babesa eta elkartasuna ematen diegu. Baita haien eskubideak eta intimitatea babesteko errespetu osoa ere. Kalea, gaua, eguna, jaiak, pertsona guztien gozamenerako dira, eta ezerk ez du justifikatzen emakumeen askatasuna eta segurtasuna galtzea. Emakumeen aurkako indarkeria egiturazko fenomenoa da, eta gure gizartean munduko herrialde eta leku guztietan eta urteko egun guztietan dagoen gizarte klase guztietan dago. Horregatik, guztiagatik, gizarte justu eta berdintasunezkoa lortzeko dugun konpromisoan honako hau adostu genuen. Erakunde publikoa eta herritarra garen aldetik, emakumeek jasaten dut dituzten indarkeria moten aurrean, jarrera aktiboa izateko konpromisoa hartzen dugu, baita hoiek prebenitu eta ikusarazteko ere. Emakumeen aurkako indarkeria eremu guztietan, gizartean, jaiegunetan, politikan, legegintzan, ekonomian eta sensibilizazio eta prebentzio politiketan desagerrarazteko neurriak ezartzen jarraitzeko konpromisoa irmoa adieraztea. Emakumeak jasaten dituzten indarkeria mota guztien aurrean, herritarrak sorgotuta gera ez daitezen gonbidatzea, eta emakumeek segurtasunez eta askatasunez bizitzeko duten eskubidea aldarrikatzea.